inioko lasterketan, beste garaipen bat zuretzat aurten. Bai, eskerrik asko. Oso ondo topatu naiz gaur. Zirkuito aproposa nireteako izan da, lokatza egon da. Ez da ineuririk, temperatura ona eta zirkuito tekniko eta oso politxa zona hau. Lehorra izan dugu zirkuitoa, baina dena dela oso azkarra izan da eta lokatza zegoen. Bai, niretako egon da denetik. Zirkuito azkarra, egon dabe bai lokatza abiadurari barik, eta gero egon da zona teknikoa zuetxen artian, habilidade eduki behar zeban. Zorionak. Eskerrik asko zuri.